Zer? Gaur ikastola eguna da, Moten. Ikastola eguna? Eta zer ospatzen da ba? Moten, denok ondo pasatzeko eguna da gaur. Ikasle, irakasle, guraso, gure ikastolaren eguna. Eta, ba aldago zerbait? Zerbait, ikusi, dantzari, bertsolari eta txistulariak. Badatoz, eta hau, hasiera besterik ez da. Ea ba, haze plana, ez nuen ezerrengatik galduko. Txalo bero bat gure ikaskide hauei. Jarraian, ikastolako irakasle batzuek prestaturiko abesti sorta bat entzungo duzue. Txalo bero batez hartu ditzagun, gutxi dira eta animo pixka bat behar dute eta. Ustertzen ez bazaititza, munduan dantza jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen postura, txorin egartiz bete da eta humorez ustu da. Emaidazu freskura, ura eskutik eskura, izaren santa urdina edan da bizinez gustura. Euskal Herriko poeta, Kampo Santuko trompeta, ikan baiari tiraka eta utxariko kolbeka. Argitu ezan kopeta, penak euretzia jordeta, goizero sortuz bizitza ere hotxe zemoketa. Inoiz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko akai. Bestela datozen penak, ez diezurik bota nahi, ikintzen naizen gaurean behintzat ez duela laso. Bestela datozen penak, ez diezurik bota nahi, ikintzen naizen gaurean behintzat ez
zuri zaudeta malkoak, zure koloreak entzen dute. Lautegiatu gainean, ilardia erdian, eta zu goruz begira. Zure gehiagina, putz, negana etorriko da, etorrita berriz izango gara. Zoriontsu, edozein erdiko jaixetan. Bizitako oroitzapenekin osatuz goaz bilduma, beraz goza dezagun batera gaur ikastola eguna. Jende guztia ikusi eta nabaria laitasuna, bertso polita hau izan behar da gaur nire eginkizuna. Bada mezu bat bertso honekin gu gaur bidali deguna. Ondo pasatu haserre gabe ikastolaren eguna. Ondo pasatu haserre gabe ikastolaren eguna. Argotu hainbat aurpegi, dantza eta erromeri, puzgarrietan ere ateraz, 11 izerdi, atxaldek zenbat alderdi, ez eginuko ezeri, aprobetxatu eta euskeraz hitz egiten segi. Atxaldek zenbat alderdi, ez egin uko ezeri, ikastolaren egun honetan gozatu aztegi. Arratsaldeon jende guztiai, kantauko deu bertso bana. Danok dakigu ikastola hau guretzako izan dana. Atxaldeon hau bukautakoan adiskidearen gana. Egun honetan hause izan da neri tokatu zaidana. Atxalde hontan hause izan da neri tokatu zaidana.
Euskaraz amestuta, euskaraz gozatu, euskararekin mundu hobea asmatu. Halako mila egun nahi ditugu sortu, halako mila egun nahi ditugu sortu. Danak bezala ni etorri naiz kantatzera nere kasa. Aurtengo nere badauzkeu postuk da guztintzako jolasa. Beraz hurbildu zaitezte eta danok fenomenal pasa. Beraz hurbildu zaitezte eta denok fenomenal pasa. Gazpik beti izan du langileen rola, horra industrialdea edo Mirandaola. Euskera bultzatzeko lantegi bat nola, 50 urte bete ditu hola. Horrelaxe sortu